Bale, atxeden aldiz amaitxute jarraitxengo dugu, Jokoteniako 5. edizio honegaz. Hirugarren itxaldiz egaz, ez? Hirugarren itxaldiz etxeko batekin dugu, Harrobia ikastelako irakasle batekiko dugu guaz, Josu Kobelo. Josu Kobelok Deustuko Unibertsitatean informatika ingenieritza ikasi zuen. Gaur egun bideoko garatzaile izateaz gain, hezkuntza profesionaleko irakasle, analista eta ikertzaile da, ezta? Ikusten dugu moduen danetarik egiten du Josuk. Eta bere itxaldize apurru etortik jungo da, ez? Alderdi anitz horiek uztartzeko bideek, ez? Bide jokoak, hezkuntza, industria eta euskara izenagaz, guztien hori buruz zengo esku berba Josuk. Eurrera. Hasiko gara, bizkenean, bideojokoak maite dugunok, ez, Txapelpixel bezala, bilbotarra da. Barkatu, Bilbotar petoa, txapela buruan dabili munduan, bai, holakoa, barkau. Eta bideojokoak maite ditu, ez? Orduan, danak ibili gara, edo gutxienez ni ibili nintzen, gazten nintzenean, bideojokoak maite nituen eta bideojokoak egin nahi nituen, ezta? Orduan, ze ikasketak hartu behar nituen hori aurrera egiteko, ez? Nire bizitza profesionala horretara bideratzeko, bai? Ikusiko dugu zein izan daitekeen Txapelpixelen, zeintzuk diren gaur eguneko Txapelpixelen aukerak, bai? Apur bat konfliktua izan daiteke transparentzia edo, eta esan aurretik, danak garela lagun, bale? Hezkuntzan, bideojokoen hezkuntzan gabiltzanok, danak lagun gara, batzuk familia bezala garela, bai? Deustuko Unibertsitatea, Euskal Herriko Unibertsitatea, DigiPenen, danak lagunak ditugu, beste lanbide heziketako zikloetan, Tartangan eta Zeinpron bai, elkarlanean gabiltzala, bai? Familia bezala gara. Orduan, orain izango dena da, Txapelpixelen aukeraketa prozesua, bai? Inor baztertu gabe, bai? Nik uste dut aukera danak direla oso interesgarriak, oso antzekoak, parekoak, bai, danak abiltzela, ez dakit, ez maila berdinean, baina, bai, arlo berdinean, edo, bai, inguru berdinen, ez? Orduan, inor baztertu nahian, hola, ez da? Lehenik eta behin, Txapelpixelek zeintzuk aukera izan ditzazke hori ikasteko, ez? Informatika ingenieritza, ez, unibertsitatean, edo arte ederrak, bai, baina Txapelpixelek dio, ez, nik ikasketak bideojokoetan oinarrituta nahi ditut, bai? Orduan, baztertzen ditugu unibertsitateako ikasketak, bale? Bueno, beste aukera bat bada, unibertsitateak, pribatuak, ez, bideojokoen inguruan, bai? Baina Txapelpixelek dio, ofiziala izatea nahi dut, ez dut nahi, mailegu bat eskatzea Amerikako ikasketan mota bat izateko, bertokoa nahi dut, eta bertan lan egin nahi dut, ezta? Orduan, lanbide heziketara jotzen du, bai? Orduan, lanbide heziketan aukera ezberdinak ditugu, bai? 4 aukera Euskal Herrian, bai? Badaukagu publikoa dana Tartangan, bai? Badaukagu Estibi bideo eskola, egia da, badaukate 3D zikloa, baina egia esan nik ez dut inora ezagutzen bertan ikasitakoa ez bertan irakasten duna, beraz hor informaziorik ez dekot. Eta badaukagu Zeinpron, bi ikasgela dituzte, eta gure Harrobia ikastola, bai? Ez dakit ondo ikusten dan, baina lenguai ereduan, Tartangan
A eredua ematen dute, ingelera gehitzen dute, bai, ze impron, badaukate bat A ereduan eta beste bat B ereduan, eta D ereduan den bakarra gurea da, bai, Harrobia ikastolan. Beraz, txapelpixelek daukan aukera bakarra da Harrobia ikastolan ikastia, bai. Bueno, ez dakit ezagutzen duzuen Harrobia ikastola, ez dut emango, hainbat lanbide heziketa ematen dugu, hainbat ziklo familia ditugu, eta horien artean baditugu bi bideojokoekin lotura zuzena daukatenak, bai? Alde batetik badaukagu goi mailako ziklo bat deitzen dana, izenbura daukana 3D animazioak, bideojokoak eta inguruen elkar eragileak, bai? Esan bezala, goi mailako ziklo bat da, bi ikasturtean zehar ematen dana, eta sarbidea bada batxilergotik datorren jenderentzako, edo aurretik erdi maila egin duen norbaitentzako, edo unibertsitatetik datorren norbaitentzat. Ez da ideia txarra, eta ikasleak olakoak izan ditugu, eta guretzat oso onak dira, unibertsitate egin ondoren, informatika egin ondoren, hemendik badago ereduren bat, ez? Onatorri dana bideojokak ikasten, bai? Eta hori profil oso onak dira, aukera bat da, bai? Lanbide heziketa unibertsitate ondoren egitea aukera bat bada. Eta hori da goi mailako zikloa, bai? Eta badaukagu aurten lehenengo belaunaldian, batzuk basauzi hemen hori ikasten zabiltzatenak, bai, bada bideojokoen eta errealitate virtualaren garapenerako espezializazio ikastaroa, bai? Azkenean bada lanbide heziketako master bat, urtebekoa, eta hona sartzeko goi mailako 3D zikloa egin beharra izatea, egin behar aurretik goi mailako ziklo 3Dko ziklo hori egin beharra dago, bai, edo goi mailako informatikako beste edozein ziklo, bai, 3 ziklo daude, uste direla sareak eta sistema informatikoak, gero programazio multiplataforma eta web aplikazioak, bale? Orduan, nahiko anitza da hemen izan dezakegun taldea, baina, bueno, antolatzen gara eta ikusiko egun nola antolatzen dugun, bai? Orduan, bueno, izenak kontutan hartuta, imaginatzen dut hemen danok, eta apur bat zuen partaidetza eta apur bat, izateko, danak badakizkizue zer diren 3D animazioak? Bai, ezta? Bale, igual zuzenena bada Toy Story, ez? Historian egindako lehenengo luzemetraia 3D osorik 3D animazioz egindako luzemetraia bada Toy Story, ezta? Baina egia da 3D animazioak edo 3D grafikoak beste milak arlotan ikusten ditugula, bai? Bideojokoetan, alegia, bai? Eta publizitatean adibidez, hor ikusten duzuen, kalean ikusten duzuen, compre el Volkswagen Golf, kotxe hori ez da argazki bat, kotxe hori CGI bat da, grafikoz egindako 3D modelo bat da, bai? Eta hola, milaka aplikazio ditugu, bai? Horren, ez geratu bakarrik zinema animazioa edo bideojokoetan, beste motatako aplikazioak ere izan ditzazkeela, bai? Eta bideojokoak, danak badakizu zer den bideojoko bat, ezta? Super Mario, bai? Bale, hor utziko dugu bideojokoena, baina ingurune elkarreragilea, entorno interaktibo horia, bestelako gauza bada, ez? Igual, danok badakizu zer den ingurune elkarreragile bat? Adibidez, Call of Dutya bada ingurune elkarreragile bat? Bai, azkenean, ez? Ingurune batean zaude, virtuala dana, eta zuk interaktibitatea daukazu hor, ez? Bideojoko bat izan daiteke ingurune elkarreragile bat, bai? Ingurune elkarreragileen eredurik onena, edo niri asko gustatzen zaidana, bada errealitate virtuala, bai? Guk betarreko batzuk jarrita, mundu virtual batean sartzen gara, bai? Eta gure eskuekin edo manditoekin mundu horrengan elkarreragilea, interaktibitatea daukagu, bai? Bada, bai? Eta hor, errealitate virtualean dauden aplikazioak ez dira bideojokoetan soilik geratzen, bai? Badaude beste aplikazio profesionalago batzuk, bai? Orduan, bada, hasierako jatorriko abiapuntua bada, nik bideojokoak egin nahi ditut eta ikasketa hauek egiten ditut. Bale, ikusiko dugu, zen nolako industria do, gaur egunean zehar ikusiko dugu, gaurko industrian, zeintzuk aukera ditugun Euskal Herrian bideojokoetan aritzeko, bai? Agian ez dira uste ditugun bezain anitzak edo horren bestekuak, ez? Orduan, burua sartu behar dugu eta gure ikasleei bai bideratzen ditugu askotan olako esperientzia, errealitate virtuale bidez, esperientziak garatzera, ezta? Edo olako enpresatara. Adibidez,
infoarkitekturan, errealitate virtualak kristongo erabilpena dauka, ezta? Edo mundu industrialean, adibidez, Zamudioko parkean, teknologi parkean ez, abioiak edo hegazkinetako motoreak egiten dituen enpresa batentzat, horren virtualizazio bat edo biki digitala gafen barruan sartzeko, horren formakuntza egiteko adibidez Japonian saltzen den hegazkin baterako, formakuntza hori egin dezakegu kaskuen bidez, Orduan, mundu industrialean gero eta gehiago aplikazio, gero eta gehiago agertzen ari dira ingurune hauetan, errealitate virtualean, errealitate areagotuan eta errealitate mixtuan, Orduan hori begia izatea industria horietan eta izatez Euskal Herriko bideojoko industriaren zati bat, garai batean zeudenak, salto egin dute olako merkatuetara, Orduan hori bada industriaren ezaugarri bat, Bideojokoak guai, motivazio bezala, baina aurrera ateratzeko bizitza bat, edo jendea kontratatzeko beste, oso konplexua da, merkatuan hori hartu nahi izateko. Orduan, apur bat, hau txapaia agian gehiagi luzatzea da, baina zeintzuk dira lehenengo mailan ikusten ditugun gaiak, badira alde batetik diseinu deitzen dioguna, gero kolorea, gero animazioa, eta azkenik multimedia. Gero, aman komuna dan laneko prestakotza eta orientazioa irakasgaia, ezik eta ziklot guztietan, baina, ze ikusten da hemendik, bi den kontzeptu bat egitetik, pasatzen dira ikasleak modelatzera, hori gero koloreztatzera, hor pipeline grafiko bat jarraitzen dugu, industrian erabiltzen dena, eta azkenik modelo horiei adibidez ezurrak jartzen diegu, eta ezur horiek animatzen dira, azkenengo emaitza lortzeko, denbora realean bideojoko batean aplikatuko direnak, edo pelikula batean prozesu prerenderizatu batean egiten direnak, biak ikusten dira, bi prozesu biak ezberdintasunak dituzte. Eta azkenengo urtean, gu bideratzen dugu asko proiektuetara, eta badago programazioarekin jarraitzeko, multimedia bada Unityn irakasten dugu programazioa, bigarren mailan jarraitzen dugu programazioarekin, sartzen dugu proiektuen kudeaketarekin, eta eta jarraitzen dugu grafikoekin, eta badago beste arlo bat, ziklo honetan egiten duguna, dela bideo edizioa, Gure zikloa badator ikus-entzunezko familiatik, eta ikus-entzuneko industrian gure 3D modeluak sartzea bideo batean badauka aplikazio bat. Eta lan merkaturako aukerak eskaintzen dituen arlo bat, Orduan, apur bat bueltarra, hori zen zikloa, 2 urtetakoa, eta 3. urtean jarraitzen dugu programazioa ikusten, jarraitzen dugu diseinu grafikoa ikusten, depende ze ikasle datozen. 3Dko ikasleak baldin badatoz jarraitzen dugu, baina ikasle berriak baldin badatoz informatikatik, erakutsi berzaile utzetik, bideojokoen mundu guztia, Hasiko gara berriro banantzen dugu klasea zatika, konplexua espezializazio master hau, baina hori aniztasun horregaitik, eta gero indarra jartzen dugu bideojoko bat sortzen, eta errealitate virtualeko esperientziak sortzen, Eta, esan bezala, ez dut esan, baina bigarren mailan badaude praktikak enpresan derrigorrezkoak direnak, eta masterrean bai, Orduan, igual interesgarria dana, azkenean irakosten dugu Unity, 3 arlo nagusietan banatzen dugu zikloa ikusten dugu, eta industrian bai, soinua kanpo geratzen da, pena bada, baina programazio aldetik zikloan ikusten dugu Unity, artean ikusten dugu Blender, lehen maila ikusten genuen, eta Blender gain ikusten genuen ZBrush, baina ontxe, bakarrik emango dugu Blender. Eta bideo edizioan, DaVinci Resolve, ez dakit ezagutzen duzuen, Premiere eta After Effects nahazten dituen erreminta da, ezta? Eta oso potentea da, eta emaitzak lortzen ditugu. Eta masterraren aldetik, badaukagu, masterrean sartzen dugu Unreal Engine, jarraitzen dugu Unityrekin bai, eta arte aldetik Blenderrekin jarraitzen dugu, baina ZBrush hartuko dugu, Eta bideo edizioarekin garrantzi gitxiago dauko, egia da, aurten adibidez 360 bideoak editatzeko prozedurak ikusten ari garela justo momentu honetan zikloan, eta orduan jarraitzen dugu DaVincirekin, Gero, ikaskuntza prozesua begira,
erabiltzen dugu etasi ikaskuntza eredua, bai? Ez dakit ezagutzen duzuen, baina bada azkenean ikaslea izan daitela ikaskuntzaren ardatz, bai? Guk ez diogu irakasten ez, ikasleak hartzen dugu hori protagonismo hori, ez? Da, bera izan behar da arduradun ikaskuntza prozesu horren arduradun, bai? Eta nik hemen beti esaten dut, ez? Ikusi egin dugu Ibairen talentua, ez? Talentua zer da? Interesa. Interesa duen ikasle batek aurrera ateratzen du bere ametsak edo bere interesak, bai? Interesik ez daukan ikaslerik, etxean lanik egiten ez duen ikaslek, ez du lortuko. Ez du lortuko hemen lana industrian edo, bai? Horren, talentua niretzat hori da, bai? Ikasle interesa duten ikasleak behar ditugula, bale? Eta etasi eredu honek hori bultzatzen dula, bale? Erronken bidez egiten dugula, proiektuka, bai? Lantaldeak osatzen ditugu, eta honen eredu, dokat 8.000 petaka, bale? Egiten antolatzen dugu klasea, bainatako enpresa bat balitz bezala. Ointxe bertan, 3. mailan, masterran ikasleen hemen zaudetenak ez, egin duzue 3 astetan bideojoko bat, bai? Unreal Engineen eginda, hasierako ebaluazioan eman genituen ezagutza batzuk, eta ondoren joku hau, bai? Askatasun osoz beraiek egindako jokua izan da. Ez dakit zen hauen egiten, ez da handa. Eta hor dago trailerra, bai? A ber, ea antolatzen den ondo? Venga, bado. Ongi etorri Discobelora! Gutxi gora bera ikusi da, ez? Zein dan emaitza, ez? Gero arratsaldean jolasteko aukera izango duzue, bai, gamer gelan, baina, bueno, bai, Unrealen egindako lehenengo esperientzia izan da hau, roguelike bezalako joku bat, berezitasunak ditu, ez? Eta ez dakit oso impresionante izan den, ez? Baina, ni nahiko harro nago, emaitza, ikastetan egiteko oso ondo dago. Bai, bueno, jarraitzeko apur bat eta autobombo gehiago egiteko eta industrian, eta gure ikasketak apur bat defendatzeko bai, esatea bai, irakaslegoa industriatik gatozela, bai? Nek nire enpresa propio daukat, nik Jokoga Interactive, eta adibidez arteko irakasle bat, Ander Mendia, Katu Estudioseko sortzailea da, bai? Laburmetraiak egiten zituzten, CGI-ak, eta jarraitzen ditugu, merkatuan lan horiek eskaintzen eta egiten, bai? Egia da, gaur egun danak ikastoraren bitartez datozela, teknikak eskaintzen digun kontekstu batean, ez dakit ezagutzen duzuen teknika, lanbide heziketarako berrikuntza zentroa, bai? Azkenen da, ikerkuntza zentru bat, lanbide heziketarako, bai? Eusko Jaurlaritzak duena. Eta ikerkuntza proiektuak egiten ditugu, aurten 3 proiektu egiten ari gara, bai Feinproekin batera, Tartangarekin batera, eta beste arlo vertikaleko zentroekin batera, bai? Gehien bat errealitatea virtualean oso modan da, orain errealitatea virtuala beste hezkuntza sisteman, bai? Eta gero, badaukagu ordu liberazioak bai, ikerkuntza aplikatua hezkuntzan hori ikertzeko, bai? Zein erabilpen izan dezake errealitate virtualak hezkuntza prozesu batean, bale? Orduan hor, gore gauzak ikertzen ditugu eta klasera eramaten dugu, bai? Eta hortik bai, praktikak lortzen ditugu, dualak lortzen ditugu eta lan aukerak lortzen ditugu gure ikasleentzat, ezta? Eta azkenik, tekagune proiektuak direnak, hori tekagunea bada kontekstu bat, teknikak ematen duna, dela irakaslegoa merkatura produktuak kaleratzeko, bezeroak izateko, eta benetako lan munduan ez, kontaktu hori ez galtzeko, bai? Gero, lan mundu horretan garatzen duguna, klasean isladatzeko, bale? Orduan hori garrantzitsua, bai. Eta, bueno, azkenik, helburua zein da, ez?
gure helburua bada bertako industrian, bai, hori esan beharra dago, bai ikus-entzunezko industrian, zein bideojokoen industrian, profesionalak hezitzea eta sortzea, bai, eta merkaturatzea, bai. Baina egia da, gehitzen dugula hori da kurrikulum ofizialan datorren definizioat, guk egiten diogu industria tradizionaleagoetan ere lan aukerak ditugula eta lan aukeretarako prestatzen ditugula gure ikasleak, bale? Hauek dira prestatzen ditugun lanpostu guztiak, gehiago daude egia esan, moztu dut zerrenda, baina, bueno, bide animatzailetik, modelatzailea, multimedia produktuen garatzailea, aplikazioen garatzailea, game developer, tester, designer, artist developer, bale? 1000, lanpostu piloa dira, bai? Eta horiek ikasteko 3 urterekin edo 2 urterekin nahikoa da, batzutan bai, baina askotan ez, bai? Orduan oso exigenteak diren ikasketak dira, bai? Etxean lan asko eskatzen dutenak, benetan etekin ateratzeko, benetan merkatuan lanpostu horiek asetzeko, bai? Eta arrakasta lortzeko, bai? Orduan, hori lortzeko, apur bat generalagoa den zerbait, bai? Zer behar dugu, dana bideratzen dugu reel edo portafolio edo kurrikulum potente bat izatera, bai? Kaineroa izatera, bai? Horretarako, komentatu duguna, ez? Erronken bidezko ikaskuntza prozesua jarraitzen dugu, ikasleak badituzte aurrez aurretik proiektuak garatuta, lehen ikusi dugun proiektu hori, bideojokoa, saietuko gara argitaratzen edo jarraipen bat ematen, eta hori izan daiteke beraien kurrikulua agertu daitekeen joku bat, ezta? Gero, praktikak derrigorrezkoak dira, noski, duala egiteko aukera badago bai, aurten 8 dual ditugu 3 bai, 2 zikloan eta 5, 7, ez dakit ematen, 8, 2 zikloan eta 6 ditugu espezializazioan, bale? Gero, ikastolan badaukagu PlayStation 4, PlayStation 5 eta Nintendo Switcherako garatzeko lizentzia, bai, baditugu kitak, badaukagu softwarea, badaukagu Unitya, badaukagu Unreal SDK horiek PlayStationen konpilatzeko, badaukagu horiek bideojokoak kaleratzeko bai Europan eta estatu mailan, bai, orduan, edonor hurbildu daiteke guregana, Ibai, gonbidatzen zaitut guregana hurbiltzen, bai, zure jokua plataforma horietan argitaratzeko, bai. Horko esperientzia seguro danok ikasiko dugula eta gure ikasleentzako bai aberatsgarria izan daiteken zerbait izango dela. Bai, gero komentatuko dugu bai, Aianta gero ikusiko duzuen bai inguruan, bera badai bere proiektu pertsonal bat garatzen eta nik uste dut aukera dituela holako plataformetan kaleratzeko, bai. Esan behar dago niri gustatzen zaizkidan proiektuak eta denbora botatzen dudala, zeren hau egiteko azkenean denbora behar da, ez? Komentatu dugu lehen, ez? Bideojoko bat egitea ez dela 2 egunetako gauza, bai, badela lan prozesu luzea. Eta moldaketa egitea kontsola batentzat bai, badala handia. Nire edo irakaslegoaren partaidetza beharrezkoa izaten da, eta nire proiektuak, nire partaidetza izateko, proiektuak beti izan behar du gai sozial bat jorratzea, bai? Oihartzun soziala medio duen proiektuak, bale? Ez dut nahi, lehengo jokua nik ez nuke hartuko nire aterkiapean, bai? Katana batekin diskoteka atera sartzea, niretzat ez deko inun interesik, bai? Ordea Aiantaren bideojokoak ere ikusiko dugu, ez? Sorkuntzaren, ez dakit, trabak ditu prozesuan dagoen, ez dakit, gauza interesgarri bat eta sakonago bat dana, baskoz interesgarri bat iruditzen zait, eta nire denbora libre horretara bideratzea ikusten dut, bale? Eta nire lan profesionala be bai. Pentsatu, lanean ibiliko zaretela ordu asko, bai? Bideojokoak egiten dituzuenok, jango duzuenez bezala, ordu asko sartzen dituzue, eta ni nire burua Madrilen ikusi neban torrenteren bideojokoa egiten, torrentek, bada umorea da, ez? Baina azkenean, kaleratzen duzun proiektua gizartean ez deko onurarik, ez? Kontrakoa, ez igual arrazakeria edo bestelako balioak ere sustatzen zituen, edo homofobia, orduan, ostieraz, konturatu nintzen hortaz, eta hemendik aurrera egiten dituen bideojoko guztiak izango dira gai sozialak jorratzen dituztenak, bale? Eta, bueno, ekintzailetza sustatzen dugu, proiektu hauen bidez, PlayStationeko pasen urtean
enpresa sortu zen ikasleek enpresa sortu zuten ikastolako proiektu batekin, F6 Games, Rivalia, euskerako bertsioa game erauntziak atera dago, ezta? Ontxe kaleratu duten proiektua dela, eta enpresa hori aurrera jarraituko duela. Bai, printzipioz, gure helburua da, ez baldin badago Euskal Herrian bideojokoen industria, gu geuk sortuko dugu guri ikasleen bitartez, bai? Ikastolak ere badauka interesa ikastola barnean proiektuak kaleratzeko eta parean enpresak izateko interesa, bai? Hori, eta gero, euskera aparte arratsaretan ega sana ze bat ikastaroak ematen dira eta ingelera first edo advanced uste dut dira lantzeko bai, orduan nik uste dut kurrikulum batean hizkuntzak eta zuen adinean bereziki garrantzi handia daukala diploma horiek ateratzea, bai. Eta asko maite zaituztet, eskerrik asko zuen arretagaitik, zalantzarik, ez dakit ondo gauz denboraz, ondo ez? Da, badekogu galderantzako tartitxu lagur bat. Bai, jarriko ditut pare bat kurrikulum bai, saltu todo ditu dara, ez daukadan ez ordenagailua aurrean, bai? Ados, hori ez dakit, txamentzauzen asko josun ikaslik zari ez, segurunik galderaren bat edo beste eukiko duzu ez, klasetik kanpo hilikena, eta bestela hemen bideoko sali garatzaileek. Gustatuko litzaiguela gure garaian nolako aukera bat edukitzea. Duela hori, 15 urte edo ez zegoen antzeko ezer ez, hemen inguruan Euskal Herri mailan behintzat. Eta hori, posterezpila bat idearekiko diola jende askori, urte asko horreztuko diola jende askori. Eta besterik gabe, galdera batzu, zeintzuk dira egan zure proiektu gogokoenak eskolatik atera direnak edo da, eta ipagarrienak edo beresienak edo gure etozen zaikizunak, eta gero hori zure bizitza profesionalan lehenago, nesbetitzekin izan dugula ere, zeintzuk diren zure bideojoko gogokoenak edo gehien gustatu zitzaizkizunak edo gutxi gustatu zitzaizkizunak ez da torrenteren eta adibidez. Vale, ados. Ikastolako proiektuak ontsa ikusiko ditugu, igual Nuclear Cops garatu genuen hori, Rivalia F6 Gamesen Rivalia, horiek dira apur bat garrantzitsuenak, azkena urtetakoak, ez? Bestelakorik, egia da, zikloa gaztea dela, oin dela 6 urtea seginan, lehenengo promozioa oin dela 5 urte atera zan, edo 4 urte, orduan ez dago ibilbide askorik eta proiektu handirik merkatuan, ez? Baina entxeia, makina martzan jarrita daukagu eta kaleratan nahi ditugu proiektuak, bai, ilusio beterik nago, aurten 2 proiektu kaleratu nahi ditugu gutxienez, espezializazioan bastakit gai sozialak landuko dituen proiekturik egongo da ez, baina zikloan badago aiantarena, berak eramaten duen proiektu bat, gure laguntzarik behar baldin badu izango dagoena, eta gero ikasle aukeratu behar dugu, hainbat ideia ditugu, taldeka, bakarra aukeratuko dugu, eta baliteke mugikorraren adikzioa lantzeko bideojoko bat ateratzea proiektu bezala. Orduan hori da, etorkizunean ikusi dezakegun zerbait. Eta nire aurreko esperientziatatik, espentsa horren beste esperientzia dudanik, Torrente 3 bideojokoan garatzaile modun ibili nintzen, oso esperientzia politalde batetik eta kaskarra bestetik, bai, 32 ordu mai gainean jesarrita egonda nintzen, argitaratu behar zen egunean, edo astean luzatzen zitzaigun, oso lau programatzaile ginen, beste lau grafista, AAA airukoitza den proiektu, milioi bateko proiektu bat egiteko, eta ez dakit non zegoen milioi hori non geratu zen, ez? Baina, orduan, asko ikasi neban, bai pertsonalki eragin handia izan du nire bizitzan, horren ondorioz erabaki ezberdinak hartu ditut, igual bestelako esperientzia erosoago bat izango banu, ez litzatekena, orain ez litzateke izango naizen moduko, ez? Eta bestetik jundin ginen gero, Mercury Steamera, Mercury Steamin esan ziguten guztioi, torrenten egin duzuen lan guztiak, zuzenean sartu zaitezke badakigulako zenbat lan egin duzuen eta zenbat ikasi duzuen, ez? Eta atera gendun, Castlevania horretik aurreko proiektua, Cliff Baker's Jericho, bai? Ondo, gustora, hor lan baldintzako behagoak ziren, baina, nik azkenean Madriden ez nagoen ezer egiten, da hona etorri nintzen, ikukusimusuko jokoak egiten animatu enpresan, bertan ezagutu nuen gero nire bazkide izango zen Jafo, orain Tell Me One lanean dabilena, bai,
sortu genuen Dada Company, umeentzako bideojokoak egiten zituen enpresa. Claro, egiten genituen oso produktu txukunak, oso produktu denbora bat behar genuen, artistak kontutan izaten genituen, eta zuen arrakastarik izan, bai? Estatu mailan top 1 izan ginen egun batez, bai? Salmenta Apple Storetik urrengo gunera datoz, eta top 1 geratu ginen, safari bat egin genuen, gara top 1, zenbat milioi irabaziko ditugu, ez? Zenbat diru izango da. Nik uste dut 5.000 euro, jodaztu gehiago, tu. Ikusi genituen zifrak eta ziren 12 deskarga, bai? Bazkide batek esan zuen, bueno, nik 3 seme ditut, banoa, bai? Eta, industria dalan modukoa da, bai? Estatu mailan, adibidez, mugikorrentzako jokuak 2 eurotan saltzeko ez dago aukerarik, bai? Osa, ez dago merkaturik, inork ez du erosten, dana izan behar du doakoa eta publizitatearekin, ez? Orduan, umeentzako olako produktu bat egitea, bat genuen ikusten. Publizitatez sartzea baina badirudi hori da dirua ematen duna, bai? Eta atzo topatu nuen Jafo, hemendik bizi da, eta komentatu da, ikusten duzu hau guztiak milioiak egiten dituztela, ez? Eta zen botatako produktuak aten, zergatik ez genuen guk horrelakorik egin, ez? Bueno, printzipioak genituelako, esperientzia bat geneukalako, umeak genituelako, eta zainduna genuelako gure produktua. Bueno, ez dakit. Ez ditugu milioiak egin, baina gizartea hobetu bai. Eta zein da beste galdera? Ez hori esan, ez? Nahi duzu ikusi reel bat? Adibidez, zein izan daiteke zikloa bukatu duen ikasle baten reela, badukagu denbora? Venga, jarrikot, hemen dagona, ez? Jarri, adibidez, Mikelena, bai? Mikelek lana topatu, hemendik irten da lana topatu zuet, bai? Praktiketako enpresan, bai? Tell me gone, ez dakit ezagutzen duzuen. Eta Mikel ikasle berezia izan da, oso ikasle da zala. Klasean erakusten gitxiarekin, kriston proiektuak egiten zituen, bai? Vale, a ver, solo para bai. A ver, esan beharra dago, ikusi ditugun proiektuak danak dira 2 urtetan zikloa egiten zituen bitartean eta zikloko ariketak zirela, bai? Eta, bere itxo ez dakit nola esan, barruan, claro, eske,
goratzen dut lehenengo erronkan, ez? Ikusi genuen nola mugitu pelota bat eskuma ezkerra, saltito egin, eta kubitxoekin da gauzak egin, ez? Etorri zitzaidan, erronka entregatzeirako orduan, Mario Galaxy baten klona eginda. Eta, goratzen dut, ez? Oso, goratzeko modukoa da, ez ditugu azterketarik gure zikloan, bai? Erronkak lantzen ditugu eta ikasle bakoitzak bere bideoa, erronka horretan egin duen bideoa erakusten dago, ez? Eta Mikelek bere bideoa aurkeztu zuenean, goratzen dut, geratu ginela danak, ze egin dezu hemen, zenbat ordu sartu dituzu? Eta ia hasi zen negarrez, bera. Ez dakit zenbat ordu, horren beste gustatzen zait, ez dakit zenbat ordu sartu dituen, bai? Oso emozionantia izan zen, ez? Eta, bueno, hori, txalo bera, Mikel Txake, bai? Da honekin bokatzen dugu, eskerrik asko. Ez? Bai, hola, Polita, ez? Eharto, eskerrik asko dizu. Zure gerpena gaitxik ondo gondetxiltze, bai.